tratu txarra dela psikologikoa, dela fisikoa, gure gizartearen orban handi itxusienetako bat da. Oroar, tratu txarraren eragilea gehienetan gizona izaten den arren, baraka batzuetan emakumeare izaten da tratu txarren eragile. Kultura guztietan, gizarte klase guztietan, adin guztietan izaten direla tratu txarrak badakigu. Baita tratu txarrak gehienetan, familia barruko kideen artean izaten direla ere. Eta tratu txarrak eragiten dituztenen zerrendan, berezienak azken tokietan agertzen dira. Auto batean sartu ninduten eta alberge batera eraman. Enintzen gauza kalera bakarrik ateratzeko. Hainbestekoa zen sentitzen nuen beldurra. Seguru nekien berriro agertuko zitzaidala. Lau uskeria baino ene euskan, baina maleta egiten lagundu behar izan zidaten infernu hartatik irteteko. Estatistikek esaten digute, bikotekidearekin bizi diren emakumeen 140 inguruk tratutxar fisikoak edo psikologikoak jasaten dituztela gizonaren partetik. Gauza korrela, esan daiteke milaka emakume heriotzaren mehatxua gainean daukatela bizi direla. Zombi bat legez iritsi nintzen etxera. Bizirik baino gehiago, hilda nengoen. Sei hilabete pasa behar izan zuten, enen burua berpizturik sentitzeko. Orduan hasi nintzen nire onera etortzen. Lehenengo, gorputzeko zauriak sendatu zitzaizkidan. Gero, ene identitatea berreskuratzeko lanean hasi nintzen. Gero, ene identitatea lortzeko bideari ekin nion. Bi urte behar izan nituen erabat osatzeko. Sendi edo familia barruko indarkeria ez da gauza berria. Familia barruko indarkeria lehen isilean gordetzen zen, eskutuan. Trapuzikinak etxe barruan garbitzekoak dira, esan eta aurrera. Halako jarrera hartuz gero, gu geu bihurtzen gara bortxatzaile eta hiltzaileen lagun. Etxeko terroristen lagun. Gizonok ezin dugu beste aldera begiratu eta lasaitu. Derrigorrezkoa da, gizonok baliatzen ditugun hainbat abantaila, gure ustez naturalak eta betidanikoak alde batera uztea eta ohitura berriak ikastea. Izan ere, berdintasuna lortzeko, egunerokotasunean etxeko nahiz laneko egin beharretan, eskubide berdinekin jokatzea ezinbestekoa da. Harrera etxeak, atentzio zentruak, berrosatze zentruak, babesetxeak, izena gutxienekoa da. Kontua da tratutxarrak jasan dituen emakume batek laguntza behar duenean nora joan izatea. Tratutxarrak jasan eta laguntza behar duen edozein emakumek, 112 telefonoa jo edo udalaren gizarte zerbitzuetara joan behar du. Han esango diote zer egin eta nora joan. Orduan, ona, etxe honetara ez dira etorri behar zuzen-zuzenean. Hori da, etxe hau ezkutukoa da. Ez da komeni tratu txarrak eragin dituztenek etxe hau non dagoen jakitea. Hartzen ditugun neurriak hartuta ere, ezin duzu imaginatu zenbat mehatxu jasotzen ditugun tratu txarren eragileengandik. Joan den astean bertan, gutun bat jaso genuen. Bertan, hemengo langile guztien izenak agertzen ziren. Eta azkenean, mehatxua. Hau otzikara. Zer egingo diogu? Guztion beharra daukagu gauzak aldatzeko.